Ez da samurra ipuin hau kontatzen hastia. Hainbeste dira Olentzeroren jatorria ulertzeko aipatu behar diren kontuak. Hemen doazkizuenak, bera eta berarekin basoetan bizi direnen gaineko zertzela da xume batzu baino ez dira. Kontua da, orain dela urte batzuk, gau oso ilun batean, ekaitzak auzo eta kaleko argi guztiak itxungi zituela, eta Eskoriatzako gazteok bidea argiztatzera joan gintzaizkiola Olentzerori. Baserrietatik kalera iritsi eta zekarzkigun opariak eman ziezazkigun. Poliki-poliki urtez urte, gero eta gazte gehiagok, posez gainezka, herri gehiagotan, ohitura bera hartuaz joan ziren, herri guztietara garaiz iritzedin. Gizon xumearen handitasuna, ikusiko duzue. Ni ere banengoen Olentzeroren bila lehengoz joan ziren gazteaien artean, eta berarengatik zuzenean jasoar izan nituen kontu hauek guztiak. Pentsatu dut, agian, hain arraroa duan urte hau zuei kontatzeko une egokia izan daitekeela. Nire nagusiek beko zuaren bueltan beste batzu kontatzen zizkidaten moduan. Zu honen goxotasunarekin eta nire maitasun guztiarekin kontakizun hau eskaintzen dizuet. Horrela ba, galdetu nionean Olentzerori norrote zen, nondik ote zetorren, hau da aditu niona. Nire historia ulertu alizateko denboran atzera egin behar dugu apur bat. Basoan, dagoeneko existitzen ez diren pertsoneak bizi ziren garaietara. Badakitzu nor zen Basajaun? Basajaun eta Basandere nire arbazoa ziren, basoko lehen biztanleak, haundiak ziren, oso haundiak, ikaragarri haundiak eta ikaragarri letxuak, hanketaraino iristen zitzaien hilaje luziarekin. Lau pausotan, alabitxatik atxorrotxean iristen ziren. Ekaitza zetorrenean, uluka huartarazten zituzten hartzainak, eta baita otxoak usatu ere. Hartzainek bazekiten hau, eta ardien arranak entzuten zituztenean, bazekiten Basajaun eta inguruan zebiltzala, eta lasai egoten ziren etxean, gozo. Basajaun eta Basandere gentila ziren, eta gentil guztiek bezala izugarrizko indarra zeukaten. Egundoko harriak jaurtitzen zituzten, zurrutira, eta eure jaso zituzten, gure lurretako trikuarri eta respilak. Hortik natorni, Olentzero, azken gentila. Oso aspaldi gertatu zen. Argi bitxi bat azaldu zen zeruan, aparteko pertsonaia baten etorrera iragartzen zuena, Kismise. Berarekin batera aldaketa handiak etorri ziren. Eta horren ondorioz, gure espezia, gentilak, alegia, desagertu ziren. Izan ere, gentilek Kismi iritsi zela jakin zutenean, ziztu bizian sartu ziren lurpera, eskutura. Eta gaur arte, ez da hien berri gehiagorik jakin. Desagertu egin ziren. Ni garai hartan gentil bihurria nintzen, umeko askorra artean, eta ez nintzen egoera bitxi hartaz jabetu, ez nintzen gorde. Horri esker, baso hauetan bizitzen jarraitzen dut. Basoan nengoela, neguko hotzaz akordatuaz, gogoratu nintzen gure nagusiek txondorrak nola egiten zituzten. Eta ni ere egurrikatza egiten hasi nintzen. Edur eta izotz egunetan bero egoteko. Basoan egiten nuen lan. Ez zitzaidan ezer falta. Banuen jateko, jasteko eta libre nintzen. Bailara bizi zirenen ohiturak ezagutzen joan nintzen. Zarata handia egiten zuten, neskamutikoak, salapartatxu, barrealgaraka, saltoka eta harineketan ibiltzen ziren. Nagusiek berriz, zoroetan eta hortuan lanean gaztainak eta egurra biltzen zituzten. Abereak zaindu. Negua iristean, ostera, guztia apaldu egiten zen. Etxeko zu bazterrera erretiratzen ziren. Kanpoan hotza handia zen eta egur asko behar izaten zuten negua igarotzeko. Baina urte bat bereziki latza izen zen. Ozeinoz, baino lehenago iritsi zen, egunero izotza 2 metroainoko garrangekin. 20 egun jarraian edurra, goian, behian eta 0 azpiko temperaturak. Gogorra benetan. Etxe batzuetan berandu baino lehen hasi ziren beheko zutarako egur faltan. Nik berriz, erabiliko ez nuen ikatza sobera neukan, eta oparitu egin nahi nien, eman, baina ez nekien nola egin. Zer pentsatuko te zuen jendeak ni ikusi eskero?
Nire arropa etzan berrixe, bizarra hundia neukan, hile luzea eta abarkak. Beno, bere lan egiten zuten, baina egia esan berriak ez ziren. Lehen baserrira gerturatu nintzen. Ate onduan ikatz saku bat utzi eta ikuluan izkutatu nintzen zer gertatzen zen ikusteko. Ez ziren bere alakoan irten, baina irten zirenean ikusteko izan zen, hango jauziak, hango poza, hango barre algarak, ederra sustekoa. Aitza joan amandreak, aitza amak, aurrek, alde guztietara begiratzen zuten ikazori nondik etorri ote zen argitxo nahian. Ezin, sinetxita zeuden. Pozik bezain unkituta. Euren erreazioak gainerako baserritara ere sakuak iztera animatu ninduen. Pentsatu eta hain. Atarte guztietan, saku banak, utziaz joan nintzen, eta denbora gutxian baiara osoan zabaldu ziren pozaren barre algarak eta irrintziak. Ni basotik ikusten nuen nola pizten ziren etxe guztietako beheko zu txikiak. Biziki pozik zeuden, eta euren eskerrona erakusteko, etxeko enborriko berena zu horretan errezuten. Gau horretan, zu eder horrek gozatu zien loa. Biharamunean, bezperan ate aurrean aurkitutako ikatzak doain magikoak edukiko zituela pentsatuta, errautsak batu eta zoroetan zabaldu zituzten ustak babesteko. Haien zoriona ikusita, erabaki nuen urtero, egun horretan, nire oparia eramateko jaitsiko nintzela bailarara. Hori bai, gogotik egin beharko nuen lan urte guztian zehar, baina mereziko zuen. Eta holaxe egin nuen, urte askoan, baserritara jaitsi eta egurrikatza izten nuen. Sarritan, umeak ikusten ituen etxetako leio ostetan zelatari, ni ikusi gura. Urtea joan, urtea torri, opari hori, nork izten ote zien deskurritu nahian, loak hartzen zituen arte. Baserritan, ohiko bihurtu zen, gau portako zuan, etxeko enborriko berena erretzea, eta errautsak zoroetan zabaltzea. Gero eta doain gehiago zituelakoan. Izan ere, pentsatzen zuten belarraren kalitatea hobetzen zuela, behin, argi eta olioen mesedetan. Gainera, izaki gaiztoak ezingo zirela errauztutako eremutan sartu, eta ekaitzetan oinaztarrisek aldetzen zituela. Horrela ba, denbora luze zebilen nintzen eskoriatza, Bolibara, Potza, Marin, Maspela eta inguruko basoetan. Atxorrotxetik urtzebarriraino egin ituen ere txondorrak, txondor asko egin ere. Gaur be, arretaz begiratzen baduzu, haietako batzuen aztarnak ikusiko itxuzu. Pago artean biribilgune txikitsuren bat antzematen baduzu, hor txondorra egonda. Hor, ni egon naiz lanean. Inguru hauetako basoak urritzen joan ziren neurrian, urrinago joaten hasi nintzen. Gorbeia, Aralar, Urbasa, Baldorba, Iratita beste zeinbat tokitan egon nintzen. Eta horrela ezagutu ditut, gure ibai, mendi eta herriak, eta baita zuen guztion etxetarako bideak ere, opariak eramateko. Txondorari egurra sartzen nenguen arratzalde batean, hanka hots ozenak entzun itxuen. Begiratu, baina ez nuen inor ikusi. Grosiago adarrotx moduko entzunuen urrunean, baina orduan be ez nuen ezer antzeman. Haizeak gogor astintzen zuen, baina beste inoren arrastorik ez. Gau horretan nire loa urduria izen zen. Ametxetan, basajaun azaldu zitzaidan eta kismiren etorrerak ekarri zituen aldaketa guztiak azaldu zizkidan. Eta gentilak orduan desagertu zirela argitu zidan. Basajaunek, hanboton, ezagutu zuen Mariren berri ere eman zidan. Lurraren sakonean bizi eta aitzuluetan ikusgarri den andere izugarria. Haizea, eguzki, odei eta oinaztarrien anderea. Eta bere garaiko beste pertsonaia askoren berri ere eman zidan. Maiu, Mariren laguna, Mikeletxe eta Tarrabi, bere bizeneak eta abar. Nik basoaren babesa izan dut beti. Bakarrik bizi naiz. Baina ez naiz bakarrik sentitzen. Basajaun ametxetan etorri zitzaidan gau hartan, ulertu nuen, betidanik eduki dudala aurretik izandako arbaso guztien itzala. Beraiek
zaindu eta babesten nindutela. Eta haie esker, gau ez ikusi, zelatatu eta gure mugimendu guztia zaintzen dituen gauekok jai zeukala nirekin. Behin, bailarara jaitsi bezperako arratzaldean, atxorrotxeko ermitzen zakuak pilatzen nenbilela, aitzuluan orkatzak, katagorriak, txoritxoak eta bestelako animaliak pilatzen zirela erreparatu nuen. Batzar garrantzitsua zirudien. Eta halako batean, haitz gainetik andere eder bat gerturatzen zitzaiela ikusi nuen. Otarra bete belatzekarren besoan eta gaixo zeuden animalitxoak osatzen zituen. Gaur egungo albaitarien antzekoa zen. Animaliak osatu eta posik aldetzen ziren. Horrela, ezautu nuen marido mingi. Batzuen ustetan nire bikotea, baina ez da horrela. Marido mingi beste espiritu libre bada. Behar duen lurra landu, animaliei arbitzen lagundu, ilargiaren aldiak ezagutu eta interpretatu, eta belar, landare, edabe, ukendu, eta barrez asko dakiena. Bai, balaxe ezautu nagoen olentzero. Edarra sustu hartu nagoena. Zea hundixa zan, ze itxura basatixa, baina ze begi goxuak. Ni ez naz basuan bizi. Gertuan bai, baina basuan bertan ez. Ereitxeko solua eta gauez izarrak behiketako aukeria dauen tokixan bizinaz. Inguru irekixetan. Ezautu nagoen atzalde hartan, eskoitzara jaisteko dana prest euken, eta banaketara gonbidatu ninduen. Animalixen sendatzelana bukatu, eta fangitzen egurrikatza banatzen. Begixak dir kontausostan olentzerok gau horren bueltan pizten dan posa. Horren bestekoa izango zanik imagina hau ez nauen itxen. Bai giro mundiala. Orduen txetik, nire einbiarrak denporaz bukatu eta banaketan laguntzen dut olentzero. Kantzakatza ja bukatzen duen arren, oso posipe geldiketan gare. Gabortako gentian aurpegixen posa ikusitza. Gero, berriz bueltetanaz, lasai eta unkitxuta, nire etxe inguru eta inbierretara. Bedarrak batu, animalixekin jolasein, eta zeru eguzki, ilargi, odein, zein izarren behaketara. Baina, garaiak aldatu eta etxetako beheko zuak, txapak eta ekonomikak desagertzen hasi ziren. Gizakumeak lantegietan hasi ziren lanean, ondoren baita emakumeak ere, soz batzuk gehiago biltzen hasi, eta ondorioz, etxetan gero eta ikaz gutxiago behar zen. Orain, berogailuak zeuzkaten eta ez zuten nire ikatzik behar. Baina, ohituta nengoen eta gozatu egiten nuen jendeari opariak egiten. Bizitza osoan eraman oparitarako ikatza egiten, zer egin ezaken orain? Pentsatu eta pentsatu, eta azkenean, egurrezko jostailoak oparituko nitxuela erabaki nuen. Naiz eta laguntza handia beharko nuen hortarako. Arratzalde batez, merinda jan bitxartean, jolasean zebilen matxingorringo familia bati begira ninguela, harriduraz ohartu nintzen euren burutxo gorriak orzenian mugitzen zituztela. Egur satitxoak ara eta ona eramanez, saltoka, barrez eta algara bizian. Tonua galdutako orkestra bat zirudien. Halako batean, praketatik gora hasi zitzaizkidan, belarritatik tiraka, hiletatik kilikiliak egiten zizkidaten. Arraioa, benetan biurriak ziren, buruan bueltaka hasi zitzaizkidan. Galdezka, zer behar da egin, zer egin behar da? Ni, hau posa zan hauen nire hartien, momentua aprobetxatu beharra zegoen, eta zer egin gura nuen kontatu nien? Oso ideia ona iruditu zitzaien eta berehala ekin zioten lanari. Nik nola egin esan, eta hurrengo egunerako egurrezko jostailuak eginak zituzten. Eta horrela egunero. Zoragarria benetan. Urte horretan, eta hurrengoetan be, garaiz iritsi ginen opariak emateko. Urte asko igaro dira, eta hau da olentzerorekin izandako topaketa hartatik gogoratzen dudan guztia. Eta tira, horrela izan da urtero. Beraz, espero dut aurten ere,
kaltzagorriei esker, Eskoriatzako haur guztientzako opariak izango direla, baita niretzat ere. Izan ere, nire adina gorabera urtero idazten diot Gutuna.